Nik uste du nahiko konferentzia importante izan dela eta ziurrenik historiak ere garrantzia handia emango dio konferentzia honi. Azken finean aurrekoa eta gerokoa berizten dituen ekimen garrantzitsua izan delako. Nik uste dute alde batetik gatazkaren ezaugarritze politikoa nabarmendu da, urrats zehatza jarri dira mahai gainean, horrelako eszenatoki berri batera hurbiltzeko urrats garrantzitsua mahai gainean jarriz, ez da, alde batetik etari egindako deialdia, beste Espainiar eta Frantziar gobernuei, azken finean Euskal jendartearen protagonismoa eta eragile politikoen garrantzia, gauza guzti horien mahai gainean jarrita daude, beraz, gatazka politiko baten aurrean gaudela baieztatu da nazioarteko komunitatearen maila horretako pertsona garrantzitsuen aldetik, eta horrek azken finean eszenatoki berri baten atarian jartzen gaitu, argi baitago zein den bidean, eta argi dagolako ere nazioarteko maila ezberdinetan babes handia izanen duela bertan eta Euskal Herritik bertatik egin behar den prozesu hau.